partido eta gero, posiblemente lasaituko naiz. Irabazi edo galdu bardin da. Ez da bardin, baina egingo dugu juerga purbet bai. Atleti bat eta Barça utz. Keba, irabaziko dugu fijo, que Urduri bapes. Iruta utz, bai. Baina lehenengo zatian iruta utz, Gero bigarren erako ja tranquilo egoteko. Gola, tokerok bi eta bestea Llorente. Irabazita edo galduta, juerga seguru. Erremotik gatoz. Hemen egon apurtxo bat, dana apurre jaia disfrutatzen, eta gero partidura. Bita bat. Sufritzen, baina bita bat. Tokero eta goikili, seguro. Ni ez naiz egon gainera olako gauza baten, 20 urte ditut, eta da pasada bat. Nik uste dut irabazia egingo dugula. Ez dakit zen bat, baina ez dakit lehenengo zatian izango den, o itxaron izan beharko dugun, baina bai. Irabazi bai, bita bat. Barrandi eitzeko, da gero batzuk mestaiara juteko eta beste batzuk ez, sarreri erosten badun edo ez. Irabazi, Tokero 0-1, gero goizalde arte. Gantzen badauen bai. Meti ederra eta kasko zarra ezin duzu imagina. Atxo gabaz, nik ez dut ikusi katalan bat. Danok euskaldunak eta danak bizkaitxarrak eta... Urduri eta ikusten ze giro dagoen hemen, ez? Kristolako giroa, enuen espero olauzeko egote eta hau da, harrigarri. Partidu zaila izango da, ez da? Baina, nik uste dute hau ikusite jokalariak bere zeo zer gehiago emongo daurila, ez? Alan eta guzti zaila izango da, baina pentsaten dute kopa aldala joan bilborantza. Noski, hau ikusite bide apurbete moten dotzu, ez? Baina, oin da beraien momentua eta aprobetsatu berdu eta disfrutatu berdu. Ez da importatzen sufritzein beste eta penaltitara heldu, irabazten badauri. Bai, Atletik irabaziko da, bai. Nik ez du bai. Bat, 0-2 bat, edo horrelakoren bat. Bai, nator Orozkoti, Bizkaitarra. Eta gaur goizean urtein dut, gagoz bigerra arte. Nik ikusten dut, justu irabaziko du, irabaziko dugula, 3-1. Irabazten bagadu, egongo gara goizean arte, egun ezagudut arte. Bilbotik gatoz. Toka jokunean zarreria, así que gabeko 10 arte. Hombre, irabazi, hori seguru. Irabazi, Atletikik irabazi, igual 3 bat, esango dugu. Valentziarra dauz, flipata, guaiguaz, osea que... Falta zaigu, 3 entrada, falta zaigu. Ia, berriak gukaitik irakazen badabe horrek 3 entradak. Hemen posto ordu barru golea da itzela. 4-0 edo gutxi gora dela. Espero nun gehiago izango zela. Hau txikia edatu da azkenin. Ez dakit, nik uste irabaziko dugula. 1-0 edo 2-0, sufrimendeekin dana, baina nik uste irabaziko dugula. Basoaz finalera partidura zoaz? Bai. Sarrera daukazu? Bai. Animatxera. Azken minutuan Tokerok sartuko dugu. Dirudia irabazi deguela, ja. Kapotik ikusten ez da, baita horrelako momentua disfrutatzen, ez? Azkenean, barruan zaudenean horrelako momentua zaila da bizitzea eta aukera izan dut, Ibarri eske, hona etortzea, hau bizitzea eta kristona. Superatzen du, Urduri egongo direla, gogotsu partidua lehen baino lehen iristen den, eta kristona izango dela, bi zaleetasun bere taldeari momentu guztian animo, eta horrelako momentu baita bizitzea barruti polita izango zen. Ni 1-0 egiten dut.